Errelebo baten irudiak dira, belaunaldiz belaunaldi iraunduen tradizio baten irudiak. Ez da kirol ikuskizun bat, baina 14.000 ikusentzulek 8 orduz jarraitu dute edozein partidarenarekin pareka daitekeen grinaz. Ez da kirol ikuskizun bat, baina neurri batean bada. Hitzaren kirol nazionala da. Bertsolaritza. Bertsolaritza arte disiplina bat da, sortzen den une berean kontsumitzen den arte disiplina. Bertsolariak jendaurrean sortzen ditu bertsoak. Bertsoek errimatu egin behar dute eta egitura metriko bat errespetatu. Ezurta eskeletua, kalera eskaletua. Kantatuz osatzen dira bertsoak, instrumentuen laguntzarik gabe normalean. 3.000 doinutik gora daude bilduta. Bertsolariek gai librean kantatzen dute batzuetan eta gai jartzaile baten aginduetara besteetan. Honek esango die zeri buruz kantatu. Sua. Sua da amets, beratziko txikian, bertsoa botatzen. Gaiak ere denetarikoak dira. Udare bat gorpuztea tokatu dakieke adibidez, edo edozein pertsona edo objekturen ahotik hitz egitea. Herriko parkean zauden banku bat zara. Gaia entzun ostean, segundo gutxi batzuk ditu bertsolariak esango duena pentsatzeko. Tarte horretan entzuleari barre algara bat edo malko bat lapurtu nahi dion erabaki beharko du bertsolariak. Zer esan eta nola. Gainera, bertsokideak esan diona kontuan izan beharko du. Emozio hori sortzeko bertsolariak lehenik bukaeran esango duena pentsatzen du, bertsoaren amaiera. Bukaerako ideiak agindutako oinarekin errimatzen duten hitzak ekarriko ditu bertsolariak burura, eta hori pentsatu ondoren kantatzen hasliteke. Pospolu batek pizten badule. Kantatua hala osatuko du gainontzeko testua. Gero bota sastraka eta zumitza. Tximinitik angora. 1000 saiotik gora antolatzen dira Euskal Herrian urtean zehar. Saioak denetarikoak dira. Otorduen bueltan antolatzen direnak, antzokietakoak, herriko jaietakoak.